jada jarrita daude, oraindik eremu batzuk bai faltako liratezke, baina karteltxo hauek zenbait tokitan daude jasota, jaso zure txakurraren kaka, zehaz eta zuzena, eta beste arte mantendu garbian duain, ezta horre jardinetan, zubietan, edo zuburazki ja, ikusita dituzue, eta, bueno, hasieran esan du dan bezala, helburua da, andoain garbi mantendu, denon ardura da, andoain garbi bat mantentzea, eta zuzenean, ba, bueno, bai, txakurran jaren ardura hartzea, ez da. Ohitura aldaketa bat besterik ez da, ez? Oinarrean, ez da, ba, etxetik atatzen dugunean txakurra pasatzera, ba, poltsa bat hartu, eta, bueno, gorotza jarra jaso eta zakarrontzira bat zera botatzea. Badakigu ohiturak askotan aldatzea oso zailak izaten dira, baina horregatik behin da berriz bai ba, ardura eskatzen diegu pertsonei. Azkeneko denboran ere asko hasi da txakurren kulturan, baina gaur dut bat erdiztekoa 2000 txakurre inguru eduko ditugu antoainen, ez da? Txakurren gorotza jasotzen ez dutenen jabeak, ba, jabeen ardura gabekeria nun, bueno, ba, higienea arazoak mantazkain baita ere zikina da, ez da? Eta horrek herritarren artean elkarbizitza zaindu egiten du, kejak aragotzen dira, eta bueno, azken batean lehen aipatu dugun bezala higiene arazoak sortzen dituela herritarrenan. Egin dezatela beraien ekarpena ondoain garbi bat mantentzeko, mantendu ahal izateko eta bueno, bere ardurak ere hartzeko, ez da?